Krisiari aurre egiteko lurralde ekonomia eta jarduera plana eskatu eginda. Inguruko herrialdetan eta beste erakundeetan ez dira emaitzak ikusi. Benetako eztabaida gure ustez, krisi aurre egitea zer den. Hori da, benetako eztabaida. Nola ulertzen dugun krisiari aurre egitea. Planteatutako plana agortutako eredu batetan kokatzen delako. Eta krisi hau gainditzeko eredu aldatzeko egin behar dugulako lan. Eta ez alperrikako planik. Eta ez gaitxu plan batek honetatik aterako.